Podcast honen azken kapituluak jarraitu badituzu, jakingo duzu Amazoniako janaren Ekuadorreko aldean murgildu garela. Saraiaku bizitatu dugu, baita Iasuni Parke Nazionala ere, Pastaza eta Orellana probintzietan. Guk esan ohi dugu geure Txernobil propioa dugula, gure herrialdeko petrolio industriaren ondorioz. Bi probintzia horiek gure Txernobil propioa direla. Eta gaur egun petrolio erauzketa etengo bagenu ere, datozen 2 hamarkadetan gutxienez, minbizita saltuak izango lituzketen belaunaldi berriak izango genituzkeela. Baina egon, ez pentsatu esatera noanak zurekin zerikusirik ez duenik. Duela hamarkada batzuk gertatu zelako Txernobil bezala, edo urrutiko istorioei buruzkoa delako. Ez, hau ez doa hortaz. Amazonian gertatzen dena hitz egiten dugunean, hemen eta orain gertatzen ari dena ari gara. Hemen, askotan falta zaigu konturatzea, edozein gauzari buruz egiten dugun kontsumoak eragina duela beste pertsona batzuen bizitzan. Baina hemen gainera, jendeak begiak ixten ditu eta esaten du, nik orain hau nahi dut, eduki nahi dut eta berdintzait zer kostu duen. Zer gertatzen dena sola basaizu eta zergatik gertatzen ari den jakin nahi baduzu, geratu eta entzun kontatuko dizuguna. Itxaso Sánchez naiz eta hau Defensoras Ekofeministas da, Medicus Mundiren podcasta. 7. atala, ekozidio, osasun petrolizatua. Gaur, petrolio enpresa handien aurrean ingurumena defendatzeari buruz hitz egingo dugu berriro. Beste behin ere, Ekuadorko Amazonian kokatuta eta kasu honetan ere, borroka ekofeministan nabarmendu den emakume bat elkarrizketatuko dugu. Baina gaur, oianean ibili beharrean, beste baso batean sartuko gara, paperezko oian batean. Hasteko azken 20 urteetan, Amazonian argitaratu den guztia lantzea pentsatu genuen. Eta izugarria, eta ezinezkoa zela ikusi genuen. Testu, liburu, ikerketa, txosten, artikulu akademiko, artikulu herrikoi, buletin, bideo kopurua izugarria zela, eskura ezina zela, konta ezina. Lehenengo erregistroa 17.000 lerrotik gorakoa zen bilatzaileetan, lanean hasi ginenean. Entzun berri duzun emakumeak Fernanda Soldiz Torres du izena, eta ikertzailea unibertsitateko irakaslea eta Akzion Ekologika taldeko kidea da. Beno, guk Akzion Ekologikaren bidez ekin genion lanari eta Medicus Mundirekin harremanetan jarri ginen. Ni Akzion Ekologikako kidea naiz eta kanpaina batzuk daramatzat eta batez ere osasunaren gaiari laguntzen diogu. Osasun psikosozialaren gaiari garrantzi handiagoa emanez. Alessandra Almeidak Maria Nigemarrekin harremanetan jarri gintuen eta ikerketa honi ekin genion. Ikerketa hori aurretik argitaratutako 2. mailako ikerketa iturrien ikerketa da. Fernanda da ikerketa honen egiletako bat. Lan zorrotza eta zabala izan da eta horrexegatik planteatzeko ez da erraza izan. Petrolio ustiapeneko 6 hamarkada hauetan pentsatzen jartzen zarenean, zaila da, batek ez daki nondik hasi. Inpaktuak, militarizazioa eta kriminalizazioa kentzeko lurralde okupazioko prozesuetatik edatzen diren eta prozesu horiek herri osoak desagertzea ekarri zuten. Hala nola teteak, saguariak, jada existitzen ez direnak. Horregatik, Andeetako Simon Bolivar Unibertsitatearekin, Akzion Ekologikarekin eta Desafio Fundazioarekin batera Medicus Mundi proiekturako prestatu genuen sistematizazioan ekogenozidio baten sistematizazioa hitz egin genuen. Ekogenozidioa hitz gogorra da, baina zoritxarrez egokia. Fernandak esan digu genozidio bat gertatu dela ekozidioaren eskutik. Azken 5 hamarkadetan, guaranien populazioa 15.000-tik 2.000-ra murriztu da. Lehen ere aipatu dut teteak eta antxaguariak desagertu zirela eta borondatezko isolamenduan dauden herriak oso mehatxatuta daudela. Orduan, txostenak dioen bezala, Ekuadorko Amazonian ekozidio baten sistematizazioa izeneko petrolio osasuna deitzen diogu. Eta hori da, hain zuzen ere, 300 orrialdetik gorako txosten batean kontatzen dena. Fue reducido en la versión publicable de 50 páginas. Baina goazen hasierara. Hau hamarkada gutxi batzuetako kontua izan dela entzun dugu. Baina nola hasi zen ekogenozidioa?
Herri indigenak nomadak eta poligamekoak ziren lehenunean, antolamendu egiturak ez ziren familian oinarritzen, baizik eta komunitatean. Eta ekoizpen sistema eiza eta bilketa sistema bat zen. Sistema de caza y recolección, ni siquiera un de agricultura. Udako hizkuntza institutua iritsi zenean, herriak eta nazionalitateak zibilizatu nahi zituzten misio evangelikoek petrolio aroa hasi ahal izateko. Ekoizteko moduak berrantolatzeaz gain, herri hoien produkzio moduak ez ezik, gizarte ugalketa ere sedentarizatu egin zuten. Familia, komunitatea eta antolaketa eraldatu ziren, monogamia egitura bat hartu zen, biparentala, heteronormatua, eta horrekin batera, lehengo egiturak apurtu ziren, lurrarekin zabalagoa zuena, eta nomada zena. Se introduce la agricultura y se introduce nekazaritza sartzen da eta indigena barbaroen evangelizazioa eta zibilizazioa ere bai, ez? Estos indígenas que representaban la barbarie, ¿no? Eta horri esker, azkenean petrolio enpresak, egur enpresak eta beste erauzketa industria batzuk lurraldera sar daitezke eta pixkanaka lurralde azalera okupatuz joan. La superficie alde batetik estatuaren botere errepresiboarekin, militarrekin eta poliziekin, bestetik elizaren diskurtso evangelizatzailearekin, eta beste alde batetik enplegu eta kontsumo ondasun bihurtutako modernitate eskaintza honekin. Traducida en empleo y en bienes de consumo. Horrek Fernandaren hitzetan herri indigenen getizazioa deritzona ekarri du. Geto moderno hauetan jada ez dugu esi fisikorik behar. Ez dugu arresirik behar hoiek isteko. Kutsaduragatik, petrolio azpiegituraren lurralde okupazioagatik eta zonalden militarizazioagatik mugatuta daude. Eta orduan hasten dira lurraldeak eragindako gatazkak eta horrek herrien arteko liskarrak eragiten ditu. Eta horrek sarraski larri batzuk dakartza berekin, beste eragile batzuen eskutik, talde irregularrak, krimen antolatua eta bar, erauzketa industria desberdinek eragindako presio horrengatik. Horrek, Fernandaren arabera, herri horietako ekoizpen moduei eragiten dien bigarren okertze maila bat dakar. Bat batean, komunitateak zigor moduko bat bizitzen hasi dira, beren lurraldeak okupatzen dituzte eta oianetik eta nekazaritzatik ezin dira bizi. Dena kutsatuta dagoelako, baina aldi berean, petrolio enpresaren mende ere badaude mantenu alternatiba ekonomiko bakar gisa, eta orduan petrolio enpresen eskale edo petrolio enpresen langile prekarizatu bihurtzen dira. Fernandak funtsezko gai bat aipatu berri du. Dena kutsatuta dago. Van a haber afectaciones en el kontsumoan eragina izango du, uraren kontsumoan. Baita ondasun eta zerbitzuekin duten harremanean ere, elikagaien kontsumoan. Elikagaien logika erabat aldatuko da. Elikadura subiranotasunaren galera emango da eta osasunaren subiranotasunarena. Izan ere, bat batean, petrolio industriarekin agertzen hasi diren gaixotasunak ezin dituzte sendatu xamanek. Jakintsu eta jakitun indigenek, fitoterapiak, belarrek, landarek eta tinturek. Orduan egitura hoien guztien aldaketa bat dago. Kontsumoa, ondasunak eta zerbitzuena bezala, eta jakina naturarekiko harremana ere aldatzen du. Ezin da ura hartu, ezin da euri ura hartu, ezin da euri ura bildu, ezin da erein, ezin da arrantzatu, muga asko daude naturarekin harremana izateko. Eta ingurunearen kutsadurak ezinbestean azkenean faktura pasatzen du. Orduan, azkenean hau guztia gizakietan eta beste bizidunetan gorpuzten da. Minbiziaren pandemia moduko batean gorpuzten da. Eta ez da soilik agertuko enbrioi eta fetuen gorputzetan. Haurdun dauden emakumeetan, haurretan,
helduetan, zaharretan, herri indigena eta kolonoetan, baizik eta metastasi orokortu bat dago, gorputz ekologikoetara, uretara, landareetara, animalietara, lurtzoruetara, airera zabaltzen dena. Eta orduan profil epidemiologikoa, hau da Amazonian gaixotzeko eta hiltzeko modua. Lurraldearen okupazio prozesuaren arabera nola aldatzen den azaltzen duen denbora lerro batuko. Eta orduan komunitate batzuetan lau familietako batek pertsona batu minbizia duen paziente bat. Fernandak eta bere lankideek egindako ikerketak datu ikaragarriak eskaintzen ditu. Petrolio eremuen kasuan, minbiziagatiko heriotza tasa, 100.000 biztanleko 524 puntu bederatzikoa da. Horrek hirukoiztu egiten du batez besteko nazionala, gutxi gora bera 100.000 biztanleko 157 kasutan dagoena. Badira akzion ekologikak egindako beste azterlan batzuk ere, adibidez, Oreianako 60. blokean kokatutako komunitatean, 2017an 10 familiatik 4 erregistratu ziren minbizi kasuak eta 2020an soilik 3 urte geroago 2 familiatik batean. Leuzemiaren gaia oso ohikoa da aurrengan, herrialdeko beste edozein lekutan baino 3 aldiz handiagoa. Horrez gain, estatua ez da agertu ere egiten minbizia duten pazientei arreta medikoa, diagnostikoa eta zainketa aringarriak emateko. Baina ez da minbizia bakarrik. Hainbat gaixotasunen ratioak biderkatu dira, gaixotasun psikosozialak barne. Petrolio ustiapenak dauden probintzietako suizidioen gaiare datu garrantzitsu bat izan da. Izan ere, provintzia horietan suizidioak laukoiztu egin dira komunitate kolonoetan eta bikoiztu komunitate indigenetan. Ikerketa askotan frogatutako korrelazio handia dago petrolio jardueraren eta aurren heriotza tasaren artean, batez ere sortzetiko malformazioekin, leuzemiarekin, minbiziarekin eta desnutrizioarekin lotuta. Kasu guztietan nazio mailako eta eskualde mailako batez bestekoekin alderatzean evidentzia ikaragarria da guretzat. Izan ere, natura suntsitzen badugu, azkenean geure burua suntsitzen dugu, eta herri eta nazionalitate indigenak dira, petrolioa erauztea, fintzea eta merkaturatzea baimentzeagatik, gaixotasuna eta heriotza sufritzen ari direnak. Gera gaitezen une batez, gure ikuspuntutik esanguratsua den gai bati buruz hitz egiteko. Izan ere, ezin da ingurumen borroka ulertu emakumearen rola kontuan hartu gabe. Nire ustez, lehenik eta behin, Medicus Mundirekin lantzen dugun azterlan honek ekologia politikoaren, ekofeminismoen eta osasun kolektiboaren ikuspegia izan naizuela. Eta irakurketa ekofeministatik indarrandiz ateratzen da emakume indigenen eta bereziki Amazoniako indigenen rolaren aldarrikapena, bizitzaren antolaketa, erresistentzia eta zaintza prozesuetan. Enaiz giza bizitzaz bakarrikari, naturaz ere ari naiz. Historikoki gizona ehiztari biltzailea izan zen eta emakumea izan zen nekazaritza sortu zuena, artea sortu zuena eta komunitate bizitzari eutsi ziona. Eta industria estraktibisten jarduera alor jakin honetan izugarria izan da. Garrantzitsua iruditzen zitzaigun ikustea nola lurralden petrolizatze horrek eta lurraldearen kolonizatze bortitz horrek oso estrategia krudelak, oso gaiztoak erabili zituela. Estrategias muy crueles, muy perversas que solo podrían... Aditu batzuk krudelkeriaren mekanismotzat deitu zituztenak. Izan ere gizatasuna kendu zieten eta jabetza animalia gisa eraiki zituzten. Petrolio enpresetako langilek bortxatu zitzaketenak, nahi adina aldiz, sexualki abusatu zitzaketenak, nahi adina modutara, eta gainera ekintzak berak baino agian mingarriagoa den zigorgabetasunarekin. Con una impunidad que quizás es más dolorosa que los mismos hechos que se registran, ¿no? Kolonizazioaren historia, naturaren aurkako indarkeriaren historia da, okupazioarena, esplotazioarena, zulaketarena eta kutsadurarena, baina baita emakumeen aurkako indarkeriarena ere, beraiek baitziren bizitzari eusten ziotenak.
Fernanda, kalaber, emakumeen eta komunitate horien antolaketa tradizionalaren aurkako indarkeria mota sotil bat aipatu digu. Izan ere, enpleguaren konfigurazio matxista bat dago, non jada prekarioak diren eta jada mugatuak diren enpleguak gizonei bakarrik eskaintzen zaizkien. Agintariei privilegioak eraikitzeko modu gisa, eta lanaren sexu desberdintasuna, kargen banaketa sexuala iraunaraziz edo sakonduz doazenak. Eta orduan emakumeak diru sarrera ekonomikoetatik kanpo daude, eta aldi berean diru sarrera ekonomiko horiek mesede egiten diote beste gizarte harreman motak sortzeari. Alkolaren gehiegizko kontsumoari, prostituzioaren sarrerari, eta familia barruko indarkeriaren gorakadari. Baina podcast honen aurreko kapituluetan egiaztatu ahal izan dugunez, komunitate indigenetako emakumeek ez dute amore ematen. Eta politena da, hala eta guztiz ere, oraindik ere badirela emakume liderrak, asko eta asko, erresistentziaren buru direnak, suntxiketak eteteko prozesu emblematiko batzuk eramaten ari direnak, bizimodu onerako beste eredu batzuk eztabaidatu daitezen. Hoietako bat adibidez, Alicia Kaoi adiskidea aipatzen izuen foro horretan zegoena, orani buruzagietako bat izan dena, botereari aurre egin diona. Bai erakunde indigenen eta sozialen botereari, bai estatuaren eta gobernuaren botereari, emakumeen ahotsak entzun daitezen exigituz. Gaur egun buruzagi indigenen borrokaren ardatz den gaietako bat duela hilabete gutxi petrolio erausketari buruz egin zen herri galdeketa da. Ekuadorko biztanleen 60%, industria hori geldiaraztearen alde bozkatu zuten. Estatuak urtebeteko epea du herriaren borondatea betetzeko. Kezkatzen gaituena da egungo gobernuak, Daniel Noboa presidenteak, adierazpenak egin dituela gorte konstituzionalean prozesu bat martxan jarriko duela esanez. Luzamendu bat eskatu edo kontsulta aplika ezintzat jotzea planteatuz. Zentzu horretan, guk nabarmendu nahi dugu prozesu demokratikoa, herrikoia eta masiboa izan dela. Hamarkada sortzen joan dena, estatu totalitarioak gainditu behar izan dituena, sinadurak deusestatu eta iruzurreko mekanismoetara jo zutenak, luzaroan herri kontsulta deitzea eragozteko. Erausketa industriari buruzko kontsulta egitea kosta eginda, baina oso garrantzitsua izan da Ekuadorrentzat, zentzu askotan. Erakutsi zigun herri ekologista bat garela, bere konstituzioan natura eskubideen subjektu gisa onartzen duen lehen herrialdea izateaz gain, gu saiatzen ari gara herri mugimenduetatik hori ez dadila poesia hutsa izan. Baizik eta herrialde txiki baten praktika izan dadila. Komunitarismo sistema baterako trantsizioa egin nahi duena, botere praktikoarena, naturako eskubideak betetzen dituena. También en ecosistemas frágiles en la provincia del Pichincha, ganó igual de forma abrumadora sobre igual el 60%. Eta orduan, guretzat garrantzitsua da akademiatik, gizarte erakundetatik eta gizarte zibiletik erne egotea. Herriaren borondate hori bete dadin. Munduari erakusteko posible dela trantsizio justu bat egitea, bai klimaren eta ekologiaren aldetik, bai trantsizio justu bat egitea arlo sozialean, etnikoan, sozialean eta generoan. Zentzu horretan, Fernandak eta bere kideek egin duten ikerketak gertatutakoaren testigantza hutsa baino gehiago izan nahi du. Guk diogu txostena hau lehen urrats garrantzitsua dela, egia, justizia eta erreparazioa aldarrikatzeko.
Eta adibidez, beti aldarrikatu izan da, ez dago justiziarik egiarik gabe eta ez dago erreparaziorik justiziarik gabe. Gure ustez, txosten hau argizki bat da egiaren bilaketa honetan, egia publikoki aitortzean. Eta txosten hori herri guztiei, giza eskubideen urraketa larriak bizi izan dituzten komunitatei egindako errekonozimendu bat da, beren ahotsak gordetzen dituena. Como sus voces sistematizadas. Gertatutakoa konpontzeko neurriak indarrean jarri ditzala eskatzen diote gobernuari. Niretzat garrantzitsuenak diren neurriak ez errepikatzeko bermeak dira. Hoiek baitira, inoiz berriz ez, esateko aukera ematen digutenak. Oso esaldi indartsua dena, oso garrantzitsua. Beti erabiltzen duguna giza eskubideen urraketa larrien kasuak daudenean, diktadura dagoenean, indarkeria politikoa dagoenean, indarkeria militarra. Inoiz berriz ez Ekuadorko Amazonian, inoiz berriz ez hegoalde globaleko ezein lurraldetan, inoiz ez beste inorentzat. Baina podcast honen hasieran esan dizut, hau ez da soilik Ekuadorri buruz, baizik eta zutaz, nitaz eta gure bizimoduari buruz. Eta nire ustez, Medicus Mundi proiektuaren garrantzizkoena zera da. Ikerketa hoiek eragin politiko handia dutela. Ipar globala jabetu dadin garapen eredu horrek, zer sakrifizio eskatzen duen bere buruari eusteko. Este modelo de desarrollo sacrifica para sostenerse. Eta inoiz berriz ez oihu kolektibo horren parte izan daitezen. Kostu horretan ez, besterik gabe, planetaren mugek ez dute ematen sistema gaizto horri eusten jarraitzeko. Hiperproduktibismoaren, kontsumoaren eta ez neurrigabetasunaren sistemari. Hemen askotan falta zaigu konturatzea, edozein gauzari buruz egiten dugun kontsumoak, eragina duela beste pertsona batzuen bizitzan. Baina gainera, jendeak begiak ixten ditu eta esaten du. Nik orain hau nahi dut. Hau eduki nahi dut eta berdin zait zer kostu duen. Eta hori, etxigarria da. Etxigarria. Guk hemendik kontsumo arduratsuaren gai guztia lantzen saiatzen gara. Inpaktu ez kontziente izateko. Gure esku ere badagoela hartzeko. Pixka bat alda ditzagun gure ohiturak eta batzuetan paretaren kontra burukadak ematen ari gara. Horma askoren kontra burukadak eman behar dira. Eraitsi beharreko esi, pareta eta gorrotozko harresi asko daude. Batzuk ezagutu ditugu, baina badira horma guztiak gainditzen dituzten ahots ausartak ere, itxaropen mezuak ekartzen dizkigutenak, bizitzeko eta pentsatzeko beste modu batzuk planteatzen dizkigutelako. Defensoraseko Feministas podcastean ahots horietako batzuk partekatu nahi izan ditugu zurekin. Amore ematen ez duten eta etorkizun hobe baten alde borrokan ari diren emakumeen ahotsak. Gustatu bazaizu, partekatu ezazu eta emaiozu merezi duen oihartzuna. Genial, estamos... Primeran, harremanetan gaude, besarkada bat, txau! Defensoraseko Feministas Ulu Mediak, Medicus Mundi Gipuzkoa eta Medicus Mundi Arabarentzat ekoitzitako podcast bat da. Garapenerako Euskal Agentziaren laguntzaz finantziatuta. Grabaketa eta soinu diseinua Lasarteko Ulu Estudioetan egin dira. Gustatu bazaizu, arpidetu eta zabaldu zure komunitatean. Agur! Ei, entzun hori. Ulu Media.